honek jasotzen du tesi baten emaitza, 2023an aurkeztu nuena. Tesi hori lantzeko 8 urteko lana biltzen da lan hortan. Eta pixka bat saiatu nintzen tesi horrekin 4 galderei erantzuten. Lehenengo galdera izan zen, hizkuntza gutxitu baten osasun egoera nolabait esateko, hizkuntza hori ahulago edo indartsuago dagoen jakiteko ze alderdiri erreparatu behar diegu. Eta galdera horri erantzuteko jo nuen pixka bat teoria soziolinguistikora, eta horretatzen da, gaitasuna, erabilera, horrelako gai multzo bat. Hori izan zen lehenengo galdera. Bigarren galderan saiatu nintzen ikertzen gai horiek nola landu izan diren orain arte euskal demolinguistikan batetik eta nazioarteko demolinguistikan, ze ikuspegikin, ze adierazlekin landu izan diren gai horiek. Hirugarren galdera batean saiatu nintzen Euskal Herrian dauden bitarteko estadistikoak kontuan hartuta irudikatzen ze adierazle berri sortu daitezken gai horiei buruz argi gehiago emateko. Eta horren emaitza bezala 127 adierazle berri sortu genituen. Eta laugarren galderan saiatu nintzen adierazle berri horiek irakurrita saiatu nintzen egiten pixka bat euskararen egoerari buruzko olako argazki orokor bat. Hizkuntzen egoerari buruzko informazio ugari eta aberatsa daukagu, eta orduan ere autua izan da ikerketa berri bat ez dut egin dudana da, dauden ikerketa nagusi horiek hartu eta datuak berriro landu. Zehazki hartu ditu zentsuak, Eustat eta Nastatek lantzen dituzten zentsuak, inkesta soziolinguistikoa, Jaurlaritzako hizkuntz politika sailburu ordetzak lantzen duena, eta kale neurketak, soziolinguistika klusterrak lantzen duena. Orduan erakunde horiekin harremanetan jarri nintzen, oinarrizko datu baseak eskatu, gaiari buruzko informazio teknikoa ere landu, eta hori izan da pixka bat nire lehen gaia. Landutako adierazle nagusi horiek irakurrita, adierazle horien emaitzak irakurrita, pixka bat gaur egungo euskararen egoeraren argazki orokorra edo egiten ausartu ezkero, holako zer izango litzateke. Lehenengo ideia litzake minorizazio egoera larrian gaudela, minorizazio gorrian. Hau da, hartu ditugu pixka bat euskararen hizkuntzen egoerari buruz informazio ematen diguten adierazle nagusiak, eta guztietan ikusten dugu baloreak nolabait esateko oso baxuak direla. Hau da, 0 eta 1 arteko eskala batean jartzen baditu bat aldagai, erabilera adibidez, ezta? 0ak esan nahiko luke hizkuntza heriotzaren egoera bat, ez da erabiltzen bat hizkuntza bat. Eta 1ak emango liguke erabateko nagusitasuna, lurralde batean erabateko nagusitasuna duen hizkuntza baten argazkia emango liguke 1ak. Gure kasuan, erabilera adibidez hor, 1,12, 1,13an dago. Orduan, ikusten dugu pixka heriotzatik gertuago, erabateko nagusitasunetik baino, eta baita ere gertuago heriotzatik parekidetasun egoera, 1,50ak emango liguken parekidetasun egoera batetik baino, ezta? Hori erabileraren adibidea erabilita. Baina oinarrizko adierazle garrantzitsu guztiak pixka bat inguru hortan dabiltza. Gaitasuna adibidez, euskara errezago egiten duten hiztunak, euskaraz erderaz, baina errezago egiten dutenak, 1,7, 1,8 inguruan daude. Eta erderaz errezago egiten dutenak, 1,83an edo, orduan 1,8 edo, hor jarriko genuke gaitasunaren puntua. Eta lurraldeari begiratzen badiogu, ze lurraldetan da euskara nagusi, ze lurraldean du euskarak indar gehiago erderak baino, herritarren 4% bakarrik bizi da euskara nagusi den lurraldetan, arnasgunetan. Beraz, lurralde mailan daukagun pisua ere 4% horrek markatuko luke, ezta. Baliorik positiboena olako egitateetan edukiko genuke haurrak hazteko hizkuntzan. Lehen hizkuntza euskara duten haurrak gaur egun, hau hegoaldeko datua da, 1,7 izango lirake. Baina, balore denak ikusi duzu, 4% eta 1,7 horren artean, dimensio nagusiak ikusita, hor kokatzen dira. Orduan, horregatik esaten dugu, minorizazio egoera larrian. Ez gaudela, parekidetasun batetik urruti. Eta gainera, minorizazio egoera larri horrek berarekin dakar galerarako joera bat. Berarekin dakar gutxitzen jarraitzeko joera bat. Berezko joera nolabait, minorizazio hortara iritsita, berezko joera, zeo zer egiten ez badugu, hiztunak edo erakundeak edo ez badugu euskaltzaleok
lan aktibo bat egiten, berezko joera da galtzen jarraitzeko joera. Orduan, bueno, lehenengo ideia hori, minorizazio gorri egoera batean gaudela, eta horrekin, eta bigarren ezaugarria, eta agian beste hiztun komunitate gutxitu gehienekiko bereizten gaituena da bizi nahi handia duen komunitatea garela. Atxikimendu handia duela gure komunitateak hizkuntzarekiko. Hau lehenagotik ere bagenekien, gure historia, azken hamarkadetako historia begiratuta ez da bestela ulertzen hemen euskararen alde egin den lan izugarria, adibidez, grina hori badagoelako, baina datu demolinguistikoek ere hori birbairiztatzera garamatzate. Hiztunek eroso zaiena baino gehiago erabiltzen dute gaur egun euskera, asko dira euskeraz ainerrez eginez arren bere bizitzaren parte handi bat euskeraz garatzen dutenak, hizkuntzarekiko lotura, atxikimendua, maitasuna dutelako, orduan hori da gure indargune bat, eta horrekin lotuta lehen esandakoa ere. Belaunaldi berriekiko hizkuntza transmititzeko ahalegin handia egiten da gurean, etxeetatik hasita, gaur egungo belaunaldien gurasoak bera jaso zuena, baino euskera gehiago transmititzen ari da bere ondorengoei, eta horrekin lotuta ere irakaskuntzan egiten den ahalegina eta abar, orduan, pixka bat bi alderdi horiek. Minorizazio gorrian gaude, baina era berean bagera herri bat hizkuntzaren aldeko bulkada sendoa duena eta bide hortan gaina esperientzi bat eta lan bat duena, eta hori da gure indargune nagusia. Hizkuntza baten osasuna zein den begiratzerakoan garrantzitsua da ikustea ze testuinguru geografiko errealek eragiten duten hizkuntza horren alde. Hau da, ze lurralde eremutan berezko dinamika hizkuntza horren aldekoa den. Hau da, belaunaldi berriei euskera errez transmititzen zaien, euskera ikasten duenak aukerak dituen euskera aritzeko eta ia konturatu gabe euskeraz bizitzera pasatzen den, eta abar, Eta gure kasuan, hori dira arnasguneak. Arnasguneak dira, eremuak, nun jende gehiena euskeraz bizi den, nun euskeraz bizitzea erreza den. Eta gure realitatea da, olako eremuek duten pisua oso txikia dela, 1/4 bakarrik bizi dira horrelako eremuetan, eta gainera azkeneko 20 urteetan ahultzen ari diren. Eta hori, pixka bat gure egoeraren argazkia egiterakoan elementu garrantzitsua da, eta segurazki aurrera begira funtsezko alderdia da eremu horiek indartzea eta alda neurrian zabaltzea. Hau litzake argazki orokorra segurazki azkeneko 40-50 urtetan iraunkor egon dena, hau da, lehenago ez, duela 1950 urtean segurazki etzen hau argazkia, baina 1960 inguruan egon zen euskalduntzaren aldeko indar berritzearen hasiera, ez dakit nola esan, prozesu historiko hori, ikastolak, euskera batua, komunikabidea, kulturgintza egon zen boom horrekin batera, gauzak aldatu ziren, eta ordutik aurrera gure pixkat, ez dakit, gure argazki robota edo gehiago da hori, indartsuago atxikimendu handia daukagula, beti, salbuespenekin, ez herritar guztiak ez, baina pixkat joera orokorra hori dela. Eta nik uste hori gaur egun ere horrela dela. Hori horrela izanik ere, egia da, azkeneko 20 urtetan edo, egon daitezkela sintoma batzuk, pentsatzera eraman gaitzaketenak, atxikimendu hori pixka bat ahultzen ari ote den. Badaude, alde hortan sintoma batzuk, eta segurazki kezkatzeko motiboak ere badaude. Hori ez dut hainbeste landu, liburu hontan, baina badaude, adibidez diskursiboki gaur egun, galdetzen badegu zein da diskriminatua eta zein diskriminatzailea, gizartearen alor askok pentsatuko dute euskaldunak gerala diskriminatzen ari geranak eta diskriminatuak ez euskaldunak. Horrek berez erakusten du diskurso eta pentsakera mailan badagula zer hobetua, zer hausnartua eta ez gaudela hain indartsu, esaten dudan bezala. Baina pixka bat ez dakit, niretzat ari nagusia da, soziolinguistikan badaude 3 ardatz nagusi, nazioarteko soziolinguistikan lantzen direnak, direla gaitasuna, erabilera eta atxikimendua. Atxikimendua, alderdi subjektiboa, motivazioa, jarrerak. Eta orain arte gurean egon den ikuspegia, desintere nagusitu den ikuspegia azken hamarkadetan, izan da hizkuntza gaitasunean indartsu gaudela, erabileran
ahulago gaudela, hau da, daukagun hizkuntza gaitasunerako gutxi erabiltzen da euskera. Hori ideia horren bueltan asko ibili gera azken hamarkadetan, eta horren esplikazioa batzuk ematen zioten motivazio atxikimendu falta hortan. Hau da, jendeak badaki, baina ez du erabiltzen, eta hori da ez dagoelako benetako loturarik, bai, jendea korrika etortzen denean, hor juten dira danak atzetik korrika, eta pegatina jartzeko prest daude euskararen alde, baina benetan ez dago konpromisu bat. Landutako datuek esaten dute oinarrizko argazkia alderantziz dela. Hizkuntza gaitasunean badugula ahultasun handi bat, hasteko gurean euskera ez dakitenak, erdera, gaztelania edo frantsesa bakarrik dakitenak dira 70%, euskera bakarrik dakienik ia ez da gelditzen, 16 urtetik gorako biztanlerian, beraz, desoreka hori ikaragarria da. Horrek ondoren dituen ondorio praktikoak hizkuntza egoeretan erderaren alde egiten duen bultzada izugarria da. Hizkuntza gaitasunaren lehenengo argazkia hori da. Eta bigarren argazkia litzake, elebidunen artean ere, eta euskaldunak ia denak elebidunak era, gehiago dira erdera zerrezago egiten dutenak, euskera zerrezago egiten dutenak baino. Eta, pixka bat datu laburpen bezala hori, 7, 8 bakarrik egiten du errezago euskeraz. Orduan, hori dena kontuan hartuta, dagoen erabilera maila oso txukuna da. Bajua da, bai. Baina oso dagoen hizkuntza gaitasunaren zorurako erabilera maila ondo dago. Eta hori bakarrik esplikatu daiteke, badagoelako nahi bat, euskararen aldeko nahi indartsu bat. Gizartearen alor garrantzitsu batean, ez gizartean ehunean seguruna, baina euskaldun, euskaltzale multzo esanguratsu bat badagola, eta horrek ahalbidetzen duela, euskararen erabilera ez izatea oraindik ere desente apalagoa. Gure egoera, azkeneko mende luze hontako denbora lerroan edo kokatuz, pixka bat esan dezakegu hau izan dela bilakaera, ezta? 3 fase nagusi edo bizi izan ditugula. Gure lanketa iritsi da 1906 urtera arte. Atzerago ezin izan dugu jo, datu demolinguistikoak hortarako aukera bakarrik ematen dutelako. Eta orduan argi xamar ikusten da 3 fase bizi izan ditugula. Lehenengoa galera edo ordezkapen fasea deitu diogu, 1906 urtetik 1970 edo 1970 urtera arte. Eta hor prozesua da argi eta garbi euskerak indarra galtzen duela. Galera prozesu hori jakina lehenagotik zetorren, ez zen 1906 urtean hasi, gure datuak hor hasi arren. Eta horre ikusten duguna da, hori, hizkuntzak euskerak indarra galtzen duela, gaztelaniak eta frantsesak indarra irabaztearekin batera. Ikusten dugu ere, parentesi bat badagoela 20. eta 30. hamarkadetan, pixka bat euskararen aldeko mugimendua indartsu eta abertzaletasuna indartsu egontzen garaitan, hor badirudi landu ahal izan dugun datuekin, garaiari buruz ditugun datuak ez dira pila bat, baina dauden datu apurrekin, badirudi hor pixka bat galera prozesu hori etenda eta pixka bat aurkako norabidean hasiak egon ote gintezken, baina, gero gerra etorri zen, 1956 urtean, eta horrek dena aldatu zuen, eta galerarik handienak frankismo garaian gertatu ziren, inongo zalantzarik gabe. Orduan, garai hortan euskerak zeraman pixka bat hizkuntza gutxitu gehienen norabide argia, geroz eta ahulago zegoen, eta ez dakit, 1960 edo 50 urteko egoera ikusita, nahiko agerikoa ematen zuen euskerak beste hizkuntza gutxitu gehienak bezala, heriotzerako bidea eramango zuela, inongo zalantzarik gabe. Ze gertatu zen? 1960 urte inguruan, lehenago hasita euskararen aldeko mugimenduan horrelako aldaketa izugarri bat eta indartze prozesu bat egon zela, ezta? Euskaltzaindiak bultzatuta euskara batua, eta ikastolen sorrera, eta kulturgintzan horrelako estanda berri bat, komunikabideak, helduen euskalduntzea, hau da, alor askotan ikusi genduen hori. Norbanakoen kasuan, garai hortan daukagun informazioa da, aurrak ze hizkuntzatan hazten ditugun etxean, ezta? Eta hor ikusten dena da, ordura arte joera bat bazegoen euskaldunen parte batek aurrak euskeraz ez haztearena. Aztertutako garai guztian, euskaldun gehienak aurrak euskeraz hasi izan dituzte.
baina beti zegoen itukin bat, itukin esanguratsu bat. Gehien bat, gune urbanoetara, zonalde euskaldunagoetatik joaten ziren herritarrak, hoien artean nahiko edatua zegoen aurrak erderaz aztearen ohitura. Eta 60garren, 70garren hamarkaden bueltan, lehen esandako mugimendu horrekin batera, joera hori eten egiten da, eta salbuespenekin, baina ia arau bihurtzen da euskaldunak ondorengoi euskeraz egitea, eta ez bakarrik beraiek jatorriz euskaldunak ziren kasuetan, baizik eta garai hortan, euskalduntzearen boomaren garai hortan, euskaldundu ziren herritarrak ere, euskaldun berriek, horietako gehienek ere euskera transmititu izan zieten urte horietan seme-alabi. Eta orduan hor daukagu, gaiari buruzko datuak ikusita, horrelako joera aldaketa ikusgarri xamar bat, hizkuntza gutxietuetan arrunta ez dena, gutxiago estatu propiorik ez duten hizkuntza gutxituetan, eta pixka bat, indar berritze aroa edo deitu deguna osatuko lukena. Eta pixka bat 1960, 70, hamarka horietatik 2000 urte ingurura, 20. mendearen bukaerara luzatuko litzakena. Pixka bat garai hortan, euskara juntzan indarra hartzen. Lehenengo fase batean bulkada sozial hutsez, esan dezagun, frankismo garaian hasi baitzen bulkada hori, eta ondoren Euskal Herriko zonalde batzuetan, baita ere erakunde publikoen laguntza garrantzitsuarekin. Orduan hori, bigarren fasea. Eta orain nun gaude, azkeneko 20 urtetako datuek, ja begiratzen baditugu, datu horiek orokorrean begiratuta deitzen diogu geldotze aroa. Zer dago azkeneko 20 urtetan, azteko dauzkagu datu asko ja, ez dago datu gutxi batzuk bakarrik egoeraren irakurketa egiteko, eta adierazle batzuk jarraitzen dute ematen gauzak hobetzen ari direla, beste batzuk ematen dute nahiko argi igoera prozesu hori eten egin dela, eta pixka bat gaudela orain 2000garren urteko maila beretsuan, eta beste adierazle batzuk erakusten digute alderdi batzutan beraka hasita gaudela. Orduan, agian goizegi da ez, gauza hauek perspektibaz hemendik 20 urtetara hobeto ikusiko dira. Goizegi da igual esateko nun gauden, baina niri nahiko tankera argia ematen dit, batetik ez gaudela ja indar berritze prozesu argi batean, hori bukatu zela, hori atzean utzi degula. Dauzkagun datuekin ere ezin dezakegu esan nire ustez galera prozesu batean berriro sartu beranik, orduan hortxe gaude. Ez aurrera, ez atzera, edo niri behintzat argazkia horrelako zehozera ateratzen zait. Eta ez da harritzekoa, azkeneko 20 urtetan prozesu berri indartsu askok eragiten digute, mundu mailako prozesuak dira asko, teknologia, kultura mailan eman den ikaragarrizko aldaketak ez die mesederik egin hizkuntza gutxituei, gureari ere ez, eta horren ondorioak nabaritzen dira, eta gertatzen ari diren aldaketa demografikoek ere ez dute hizkuntzaren komunitatea indartzera laguntzen, printzipioz ez dituzte gauzak erresten. Egoera ikusita, euskaldunak uzten badegu gauzak sakonean dauden joerak bere hortan joaten, nahiko argi ikusten da galera prozesu batean eroriko gerala berriz. Berezko joera hori delako eta dauden azpiko indarrak indartsu eragiten dutelako horren alde. Orduan, garrantzitsua da gauden garai hontan hortaz jabetzea eta euskaldunok denok ahalik eta modu bateratuenean gogoeta hori egitea eta apostu berri bat egitea berriro ere euskararen aldeko indar berritze prozesua indartzearen alde, eta hor jauzi bat edo olatu berri bat edo planteatzea, 60garren hamarkadan sortu zenaren parekoa, ezberdina, jakina, gure garaira egokitua, baina pixka bat anbizio horrekin horrelako norabide batean jartzea litzateke pixka bat egoerak eskatuko lukena, ez badegu nahi pixka bat mendez mende etorri den kate hori etetea.